Gaur, Frantziako Turreko bigarren etapan gaude, etapa gogorra, etapa aldapatxua, erabakitzeko eskubidea lortzeko prozesua bezalaxe. Zeintzuk izan dira, zeintzuk dira, pixka bat dauden erronkak, dauden zailtasunak? Ikusten dugu erabakitzeko eskubideak, bueno, ba, aldarri indartsua dugula Euskal Herrian, baina prozesu horrek behar ditu tresnak. Eta tresna horiek lortzeko lehenengo urratsa da aldarria normaltasunez herritarrok gai izatea plazaratzea eta hori lortzen ari gara Turrarekin. Mundu osoan ikusiko da Euskal Herriak erabaki nahi duela askatasunez herri gisa. Argi dago, aprobetxatu dezakegula momentua, egunerokotasunean eta gure festak direnean, ba gure mezua argi eta garbi helarazteko. Herri bat garela, zazpi lurraldeko herria gara, eta gure etorkizuna erabakitzeko eskubidea dugula. Horretan gaude, eta gaur ere, hemen nola ez, egin dugu aurrelan bat, ikusten duzuenez, ikurriñak barra-barra dugu, eta alde horretatik oso pozik, eta gaude oso animatuta, urduri puntu batekin ere bai, ze hau mundiala izaten ari da, eta ezin dugu zalantzan jarri. Gure Euskal Herria maitea munduan erakusten ari da, eta ikusi behar dugu ere bai, txirrindularitzaz izateaz gain, zerbait gehiago garela. Hemen txaukagu, Jesus Olaziregi, gaur, bueno, ikurriña nahiko handi bat jarri duzu, Nolako izan da prozesua? Bai, hemen ikurriña handi bat jarri dugu, baina ez da handiena. Handiena larraitzen egon da gaur, gaur gainera telebistan ikusi izan dugu. Atzo bakion jarri genuen, tamalez etzen atera, eta bihar Urruñako rutbizelaian jarriko dugu. Eta bueno, ba, prozesua oso ona izan da, dirubilketa baten bitartez osatu dugu. 3.000 ekarpen baino gehiago egon dira, eta jendeak nik uste ba, bikain erantzun duela, Euskal Herriak erantzun ohi duen bezala halako erronka handietan. Garrantzitsua da egun hauetan horrelako gauzak aldarrikatzea? Bai, noski oso garrantzitsua da, azkenean bueno, ba, mundu osoan ikusiko den zerbait da, eta bueno, gaina gu ukatutako herria izan da, ba, areta gehiago, ba, garrantzitsua da hemen ikustea gure ikurriña, Nafarroko bandera, eta gure aldarrikapen guztiak ere. Yo vengo de Cataluña, más que nada para que queremos decidir nuestro futuro como pueblo, tanto en Cataluña, que ya se hizo un referéndum, como aquí. Euskarritasuna ematea oso importantea da, eta zehozen atatzen badau, irudiren bat atatzen badau, ba, beto. Bueno, hemen aurkitu ditugu beste bi, badirudiela etzekitela zeintzen ikurriñ honen esan nahia. Azaldu diegu. And now we would like to know, what do you think about everything we've been talking about and the flag and etc. I think it's a beautiful flag. I like the meaning of choosing your own destiny and I think it's a wonderful statement and I would like to support it. Gaur ere erabakitzeko eskubidearen aldeko aldarria erakutsi dute herritarrok. Gasteiztik Donostira argi dago. Euskal Herrian gaude eta gure etorkizuna erabaki egin nahi dugu.